Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Lagunak, gaurko herriz-herri post-Covid saio hau egiteko Kalo Telebista Malerrekara hurbildu da, izuzen ere, Donezteren gaude. Bertan, alkate Anderearekin eta hainbat biztanekin geratu gara hitz egiteko zer nolako eragina izan duen pandemiak herrietan jakiteko. Hori dena, gaur hemen herriz-herri saioan post-Covid, nun eta Donezteren. Etorri hasi berdu lanin. Leire Ortuoste García, Donezteko alkate Anderea, eskerrik asko honitz, tartetxo bat hartzeatik, gurekin egoteko. Zuei etortzeagatik. Leire, zu berez, Doneztean ikadarrizko urte honitz, daramazkizu bizitzen, baina nungo zara? Ni Arrasatekoa berez. Arrasatekoa zara berez, eta alkate moduan, alkate Andere moduan, zenbat denbora daramakizu hemen Donezteren? Otsailetik. Bai. 3 hilabete, lau egiteko. Bino lehenagotik ja 5 urte zinegotzi bezala. Orduan bai ezagutzen duzula udala eta funtzionamenduare bai, ezta? Bai. Ez eta hasi berri erratiko moduan, ja udaletxean daramazkizu urte batzuk, ezta? Hori da. Zer nolako eragina izan du pandemiak Donezteko herrian? Bale, esan dugun bezala, ni alkate naiz duela 3 hilabete, orduan bizitut beste manera batean, ez? Zinegotzi bezala bizitu dut eta lehenengo hilabeteak nire etxetik bizitu ditut. Ezin zineten etorri? Hori da, ezin ginen etorri, orduan pixkatxo bat xantiri tokatu zitzaion hilabete txoietan lan gehienez koaitea, bai? Xanti zen lehengo alkatea? Hori da, lehengo alkatea Xantuterga zen, eta berari tokatu zitzaion hemendi bizitzea, ez? Bera bakarrik etortzen altzen, gauza asko etxetik ezin ziren egin, eta onara tokatzen zitzaion etortzea. Eta, hori guk etxetik bizitu dugu. Eta zinegotzi bezala, ezin laguntzea xantirik gauza askotan, hasiera batean gogorra izan du da, ez? Eta berak oso ongi egin zuen, hartu zuen hasieratik, eta oso ongi. Baina hori tokatu zitzaion, ditugun zerbitzu guzi horiek etentzea, zun bitartez nola eraman behar genitun aurrera, gu ditugu zerbitzu desente, ez? Badugu musika eskola, nola eraman hori aurrera, badugu aurre eskola, aurre eskolakin ere zer egin, ez? Claro, Donezterek 1800 biztanle baditu, eta horrek ere zerbitzu unitz ere badaudela herrian, seinale, ez da? Hori da. Eta horiek martxan kontzeko edo nola egin duzu zen, eta batzuk itxiak egora ziren, ez da? Eta zer nolako eragina izan du hori zen, eta hainbat zerbitzu itxiak kontuta, eta zuk zinegotzi moduan telelana edo egiten altzen etxetikan edo bat ere ez? Ez. Ezin zenuen dozei? Ez. Zinegotzi bezala telelana ez, gainera informatikoki edo teknologia aldetik ere ez gaude oso aurreratuak, ez? Horrere konturatu gara gabezi desente ditugula. Orduan esati dizut, orduan xantitorri etortzen zen unata eta ordenadorea mentzuen eta mendik lan egiten zuen, ez? Mino bera bakarrik, bai? Zer zerbitzu, aiztin hasi zera, pixko komentatzen zer zerbitzu dituzuen, herri honetan, aipatu pixkot, zen dituzuen? Pues badugu aurre eskola, aurre eskola adibidez, hori aurrak itxera, ez? Eta irakasleak hasiera batean etxera, eta gero ahal izan duzelikan etorri, eskola pintatu zuten, hainbat eta barreneko lanak egin zituzten.
Probestu zuten gauzoiek egiteko, ez da? Hori da. Pixkot txukuntzen eta Hori da. garbikuntza lan horiek egiten, ez da? Pues urte batzutan hor geldi ziren lan txiki horiek, pues horiek egiten, beti uzten Probestu dituzun egiteko. horiek. Ederki. Gero musika eskola, pues, lehen esan duan bezala, pues, teknologia aldetik ez gaudela oso aurreratuak, orduan altzuten bezala, pues, etxetikan pues, klase batzuk emanaz, edo pues, ariketak emanaz ikasleei, horrela moldatu ginen. Kiroldegia itxita. Zerente, klaro, Donestebek badauka kiroldegia, Hori da. badauka piztina, bueno, hori udan, idekitzen dena, ez da? Bauze baitere futbol zelaia, frontoia, horiek denak nola egondu dire? Bai, denak itxita. Denak itxita. Itxita, hilabete desente ez itxita. Bai, liburutegia adibidez, hasiera batean, bueno, tokatu zitzaigun, ari ginela digitalitzatzen liburuak, orduan horretarako songitorri zitzaigun. Bueno, pues horko langilea aurrera egin zuen desente hilabete horietan. Lagundu duentzat hori aurreratzeko eta hori martxan jartzeko edo bekitzeko. Hori da. Ez da, ezki? Bueno, behintzat alde honare bat zeukan, ez? Geldirik egon beharre hori, ez probeiztu duzu gauza honak itxiko edo, ez da? Hori da. Leire, bertako zerbitzuak eta pixko bultzatzeko, ze ekimen jarri duzu martxan udaletxe moduan? Bale, pues, ekain aldera dolan, bono batzuk atera genitun, nahi zuen denda edo komertzioa parte hartzen altzuen, onara etorri eta apuntatu egin bartzen, eta, bueno, pues bestak ez ziren ez ospatu, bestetako partida horretatik atera ginen diru bat, eta hori bonoak ateratzeko erabili ginen. Eta orduan bono horiekin jendiek erosten zituen gauzak merkegoa, ez da? Pues ziren 30 euroko bonoak, bino bonoa zuenak 20 euro pagatzen zituen eta 10 euro zituen, pues... Bai, 10 euroiek egiten zituela, probeiztu, ez da? Hori da. 30 euroko gauzatin, 20 ordaintzen zituen eta 10 gelditzen zen ahorro moduan edo, ez da? Hori da. Turismorik edo somatu duzu gehiago hemen? Donesteben? Jende gehiago sartu dela, landaetxeak gehiago lan egin dutela edo horrelako zeo zer nabarmendua? Turismoa lehengo udan handitu zen. Bai. Bai, eta somatu zen kaletan eta hola, eta azkeneko hilabetetan ere somatzen da, ez? Jendea alde honetara tiratzen duela, pues, karabana gehiago, furgoneta gehiago ikusten ditugu, bai, mugimendu gehiago badela. Orduan hori hona da denan dako, ez da? Mugimendu gehiago izatea eta... Eta espero dugu uda hau ere bai holako xekoa izatea. Gero, adibidez, jende artean edo zer nolako edo gatazkak izan du dire, edo ikusi duzu jendia, bai, eman duela bere aldetikan ala izan duen guztia, nola ikusi duzu Donestebeko biztan lehiria? Gatazka hundirik ez du, edo ez da izan nabarmen behintzat, ez? Ez dakit, nik uste honeko formale gontxu dela jendea, konstiente, bueno, hasiera batean, pues, hori ez jakintasun horretan, ez? Pixkatxo bat beste herrietan hasi zirelikan sulfatadora kinta botatzen eta pixko desinfektatzen eta hor, pues igual jendeak eskatzen zuen hori, ez? Desinfektatzeko kontenedoreak, kaleak hori, eta, bueno, binoia martxan jarri ginen, eta... Ez da horrelako arazo haunitzikan edo... Ez du lasomatu arazo haunitzik, ez. Eta segurtasun neurriak eta mantentzeko ikusi duzu jendia bai dagoela prest edo horrela ikusi duzu horrelako arazoren bat? Ez du izan nola udala bezala ez behintzat. Arazorik anez? Ez. Bauzu osasun zentro berri ere bai? Hori da, bai. Eta txertaketak martxan? Txertaketa martxan, bai. Nola daude, nola ikusten duzu jendia, horren aurka dago edo ez, egiezki... Ez, orokorrean, eta jendea guztia etortzen da, bueno, guretzat herri bezala, bueno, lehenbiziko txertaketa, ez? 70etik goiti, gainera izan dugun kriston suerte, 70etik goitiko adineku sartu zizkiuten dena batera, eta, bueno, eskatu gintxun laguntzailea voluntarioa, jendea oso errez lortu genuen, prest etorri zen, bueno... Hori eskertzeko dela, ez? Jendi ikusten dela gugukin eta dena ongi antolatzeko, eta behar dela jendi eta dena gugukin, ez da? Dudik ez, bai. Eta hori nola etortzen zen adinoko jendea ze konten, ez? Eta komentarioak, eta, bueno, pues... Ai, bira, mendi sartzen ez, hau bizitzen hasi barren izolako komentario horiek, ez? Ba, ikusten dituzula,
ilusioekin, ez? Bai. Eta oso ongi moldatu gara, txertaketetan, osasun etxearekin harreman ona dugu, orduan dena oso ongi. Donestebe Malerrekan dago, Baztan eta Bidasoan artean, eta printzipioz, lehen da bizi PCR guztiek egiten ziren Iruñean. Bai. Nolatan Donesteben? Ba, nik uste dut hor... Nola lortu duzu Donestebera ekartzea edo, zer egin duzu? Ba, uste dut hor lan handia egin zutela osasun etxeko langileak, bai zuzendaria, bai idazkaria eta lortzeko Malerrekara, osasun etxera ekartzea zerbitzu hori, ez? Azkenean Bortziria Baztan eta Malerreka biztanleria osotara osatzen dugu biztanleria dexente eta denak Iruñara joateko denak aukerak ez txugu, ez? Eta zuzendariak, kriston lan aintzun, onara ekartzeko, eta hor elkarlan bat egin ginen. Eskatu zigun osasun etxe zaharrean hor aukera bat zegoen horiteko, eta dudik ez nuen dudarikan izan. Izan hori jartzeko, ez da? Eta hori hemen hasi ziren, PCR-ak egiten, bai Bortziri, bai Baztan, eta bai Malerrekako biztanleriantzat, bai? Hori izan du da, ikarrezko arrakasta erratiko moduan, zeren eta ikonzuk erratien duzun moduan Iruñera ino joatia, horrek badaukala bere kristona abantaila, eta gero ere bai, PCR-en prozesu ere murriztu egiten zuen, ez? Biderki. Zuek udaletxe moduan zer bota duzue faltan? Zer bota du faltan? Badibidez, egin dituzuen ekitaldietan edo zer da faltan gehien bota duzuna? Adibidez, edo gobernutik laguntza bat, edo informazio gehiago, edo zer da? Orain atzera begiratuta, zer errango zenuke, zuretako izan dela handicap edo horrelako arazorik handina doratia jo. Hau lehenotik jakin izan bagenu edo zuz horrelako deus sentitu. Ni esatizu seguraski, Xanti alde horretatik seguraski ni bino gehiago sentitu izan dugu, eta faltan seguraski desente gauza. Nik hori ez du somatu. Bai, zu erratien duzunez 3-4 hilabete daramazkizula, orduan hori zuzuela biziki, ez? Sentitu horrela. Gero bertze gauza bat, komentatu dugu bai badagoela kiroldegia, futbol zelaia, igeri leku ezakit udan idegiko den edo ez, ezakit hori nola daukazuten, pentsatua, baikan ez dagoen normatibaren bat, nola daukazute hori? Hori azkeneko aste honetako gauza da, erabaki dugu irekitzea uztaila eta abuztua, bilabete horiek, eta arratsaldez irekiko dugu. Buelta eta buelta asko eman eta gero, uste dugu zerbitzu hori eman barra dugula, eta erabaki hori hartu dugu, ez da? Hori hartu dugu, bai. Orduan, kirol aldetikan bai Donestebe ongi beteta dagoela, erratiko moduan, ez? Kirol desberdinak egiteko, aukera badagoela. Kultura aldetikan, kirola gustuko ez duenak, edo? Bai. Kultura aldetikan, zehozer proiektu berririkan baduzue, hori bultzatzeko, jendiak bertze aukera izateko, egiteko? Bale, pues bira, alde horretatik, kultur ekitaldia, ja pixko eta agenda irekitzen hasi ginelikan, somatu duguna da, jende gehiago etorri dela kultur ekitalditara, bai? Nola, ez garen hainbeste mugitu, jendea gelditzen zen herrian eta betetzen zen zinema. Zegu ekitaldi gehienak egin ditugu zineman. Han kontrolatua dugulako bai, hor markatu ditugu zilak, osongi. Eta hemendik aurrera, bestak ez dugunez ospatuko, kultura agenda bat egin dugu, eta pres dugu, ekaina, uztaila, abuztua, eta iraila hasierako aste horietan ere izanen dugu. Eta aste bururo zer egonen da. Eta ero urtean zehar mantentzeko edo zerbait, pentsatu duzu edo nola? Bai, azkeneko urteetan agenda martxan jarri ginen, eta agendarako beti aurrekontutan beti izaten dugu utzia bere partea. Eta hori, urtetik urtera haunditzen aritu gara. Joan dela espero duzuela edo baitzere da, ez? Bai. Bertze gozat, ferik eta nahiko murriztuta zeuden egitea, orain pentsatzen duzu egitea, nola zaudete kontu horrekin? Bale, ez dakigu, urrengo feria tokatzen zaizkigu udazkeneko feria, eta espero dut ordurako gauzak aldatu izan eta zehozer egiteko aukera izatea, bai. Proiektu berririkan?
zeo zer erratia bira, hau nahi du hemendikan urte batera, do noizten martxan jarri, erran duzu kultura agenda hori, hortikan aparte zeo zer kulturari buruz, kulturarekin esan bai, nahi duzu? kulturarekin edo bertze arloan, berdintzen, zeo zer proiektu berria? Eske proiektu berria bezala, laizter hori, COVID asunto honekin, eta honak argi diguna da, aukera izan dugula, gure proiektu bat martxan jartzeko, eta da gure parrokia kalea pixkot erdi peatonalizatzeko. Eta hori da gure urrengo proiektua. Hori duzue zuen proiektua, eta buru belarri horretan nahiko zate orduan, ezta? Hori da. Kale hori, murruztea, eta kotxik ez pasatzea hortikan? Ez, pasatzea bai. Pasatzea bai. Pasatzea bai. Bai, ez da peatonalizatzea. Bai, trafikoa, murriztea edo nola? Ez aparkatzea, bino bai pasatzea, bai. Azkenengo zerbitzu batzu bat ditugu herrian, orduan, zerbitzuetara llegatzeko ere bai pixkot errestu, ez? Orduan, bai pasatzea da, baina ezin dena da hor aparkatu kotxea. Hori da. Ulertua. Hori da. Aizu Leire, eskerrik asko nitz, gurekin egoteagatik. Zuei. 50 minutu hauek ez dizkizut gehiago zure lana galeraziko. Eta zerran, eskerrak ez, Donezereko jendeari zenola portatu den, eta inguruko jendire unat urbildu dela, bertako zerbitzuak eta martxan kontzen, ez da? Hori, erran bezala, ongi zan, munduko zorteriko bena, eta zein. Eskerrik asko. Eta gu zaiti behar dugu Donezereko herria ezagutzen, bazen? Eta nire alboan Natalia Rekarte, merkatari eta Donezereko merkatari eta zerbitzu elkarteko kidea, eskerrik asko nitz gurekin egoteagatik. Kaixo. Egunon, konta guzu pixko bat zer nolako eragina izan duen merkataritza eta zerbitzuetan pandemiak hemen Donezeren? Eragina, gogorra izan du da. Bai. Merkatari eta zerbitzu elkarte arranduzun bezala, merkatariak, irekiak egon gara, nahiz eta garai batez itxita egon, mundu guztia bezala. Zerbitzuak komplikatuagoa izan dute, batez ere ostalaritza, orokorrean izan du da hori ere. Eta depende ze lokala duzun, aurrera egiteko edo bertan gelditzeko izan du da. Orduan, eraginez agitzonak, orokorrean nola izan du da. Beste aldetik, aukera bat izan du da ere. Zergatik, nahiz eta jende handitzentzat itxita egon, bertatik ezin atera, guretzat alde ona izan du, zergatik, jendik ere ezagutu gaitulako, ez? Aukera izan dela, bertako zerbitzuaz edo ezagutzera emateko, ez? Haunitzek, zuzenin kanpora egiten dute, bertakoa ezagutu gabe, eta horrek aukera hone eman digu hortan. Zuk ere baduzu denda bat, aurra arropa denda bat, kukuka denda, ez da? Kukuka, aurra arropa denda, eta zuk zeunek nola bizi izan duzu? Mira, ura izan zen kaos bat, guretzat. Zergatik, alde batetik itxia zagon, guri ezagutzeko aukera ona izan ginen, baina beste aldetiken zerbitzu bat emamarra zen. Gure responsabilidadia izan duzen, idoia eta biek hartu ginuna zen, hemen ezin du gelditu inork, behar duen hori gabe. Aurrak handitzen dire, arropik gabe gelditzen dire, eta berrian beharra dute ez dago bezala, ez? Guk azkenin, itxinegoteko edo bezala, zarra, ez zarra. Gu loditu inizaen gara, aurrek handitu. Bio botonari xatuzkero nahikoa, ez? Bio aurrek zuten pixko komplikatukoa. Orduan, zerbitzu hori emateko erotu ginen. Erotu ginen, zeren, klaro, guretzat ere garaia guraso bezala aurrak itxin zeuden, ikasketak segitu bat zituzten online,
eta guk bururik goratu gabe dendan. Eta arropa ezin konsegituz, izan zen, egun guzia osartuta eta gogorra. Bertze aldetik, polita, nola erran nuke, zerbitzu hori eman ginulokoz, ez? Alde hona orduan hori izango litzateke, zerbitzu hori bai lortu duzela ematia eta mantentzia, ez? Bai. Eta bertako jendia edo hurbildu dela, eta zonaldekoa ere hurbildu dela zuen dendetara, eta kontu direla, bai, hemen bertan baduzula ere, ez? Aukera. Kanporaterik gabe nikan edo. Kanporaterik gabe. Orain, horrek denak buelta mandu pixkotatzera. Bai. Nik uste dut hor jende haunitz izango dela, badela ere. Bai. Bertan konsumitzen segitzen dunak, ez? Elkarte moduan, errandu gulen Doneztebeko merkatari eta zerbitzu elkarteko kidea zarela. Bai. Sare sozialetan edo sartuta zaudete, zer egin duzue? Merkatari elkartean badugu gure, Facebooken lan egiten dugu. Bai. Eta gaude sartuak ere federazioan, denok bat, merkatari eta zerbitzu elkarteko federazioan. Hau handitu da, gainera ni juntakidea naiz bertan, denok baten, eta hasi ginen Baztan Bidasoako 4 herriak hartzen, ez? Izan zen Baztan, Doneztebe, Lesaka eta Berakin. Zuri saltsa gustatzen zizu, eh? Salsa gustatu hemen hor hemen, eta gaina Donamariko alkate Anderia zeuden zara baite. Nune zaude sartuta. Nune zaude zu sartua. Han ez dugu ez merkatari merkatari elkarterik, Donezteben dugu. Kontua da, 4 herriak hasi ginela denok baten, ikusten ginulokoz juntatu bar ginula, elkarlan eginta indar gehiago izanen ginula, batez ere instituzionalki, eta hori haunditzen joan da ere, orain dago Rotxapea, dago Sakana, haunditzen ari gara, eta Faia, eta elkarlan hortan aurrera egiten ari gara ere. Oinure gehiago ditula horrela lan egin, ezta? Elkarte batian eta lortzen aldirela gauzak, ezta? Hori da. Orduan hor gaude, fuego, eta orain bertan, orain dela hilabete batzuk, online dendatera ginen ere, Nafarro mailan, edozein komertzio txiki sartzen alda online saltzeko eben produktuak eta... Hori da, komertzio txiki izan behar du. Konta iguzu pixko bat, ze izena dukan, top-topa edo horrelako zeo zer ez da? Konta iguzu pixko bat nola funtzionatzen duen eta zertako balio duen? Top-topak zertako balio duen, batez ere aurrera segitzeko. Gauden garaian, ezin darran, ezke internetez ezin derosi ez, ezke badago publiko handi bat hor, entun egoeran gatiken, gustatzen zaio lokoz, mila arrazoikatiken ez, internetez erosten dela, guk ere horrego mar dugu. Gure lehenbiziko oinarria edo, gure dendak irekik idukitzea da, eta gaur egunin horren beharrare badugu, bulkaldi bat emateko, ez? Zeren zaila da, gure denda txiki hauek irekia kontzia eta martxan kontzia. Hori da, martxan kontzia, irekik baina azken finen guk, hortik bizi nahi dugu. Eta, garbi dugu, ematen dugun zerbitzua, hori dela ez, herri bat konpletatzea, herriaren parte izatea. Zenbat eta zerbitzu gehiago izan, ordunta bizigo izanen da, herri hori? Garbi dugu guk dendak irekik iduki nahi dugula, ez dugu guk internetez saldu eta punto, ez. Hori guretzat laguntza bat da. Eta, ikusi dugu laguntza hori izaten aldela ona edozein komertzio txikindoko, ez. Eta, Zederna Garalurrekin ere, elkarlanean ibilita gero, beraiek lagundu ziguten, ekonomikoki bulkaldi handi bat eman ziguten. Hori martxan eta jartzeko? Hori martxan jartzeko, top-topa martxan jartzeko. Eta, hasia gara, zaila da ere, azkenin internetez saltzen duna ere beti-betikoa da. Mine, hor gaude, erosoa da, eratiko moduan, etxetikan edo muitu bebenikan erosketaren bat egitea. Eta guretzat eskaparatea da ere. Jendik ere ezagutzeko edo ikusteko zer duzun edo... Ongi dago, naiz eta ez zuzenin ez haunitzik saldu ikusten da ere jendik begitzen dula. Sare sozialak hor gaude, eta itxin gaudelekin telebista baino gehiago sare sozialetan ibiltzen gara. Nafarrotikan ezin atera zibili gara, ez?
Eta somatu duzu zerbitzuetan eta merkatuetan jende gehiago edo etorri dela, mugimendu gehiago izan dela, aldaketarikan bai? Jendetza kopuru gehiago edo ez? Ez duz horrelako aldaketa unitzikan somatu? Hombre, orduan, ireki ginen hartan, bai nabaitu zen pasada bat. Pasada bat nabaitu zen. Eta orain estabilizatu da. A ber, denborak ere lagundu behar du, azkenin hemen orain, udaberrin, udaldera pasatzen, ez badu honik egiten zuk ez duzu... Bai, denborak ere baldintzatzen duela udako arropa eta erosteko, ez? Hemen kanpun eta dozein tokitan. Nino jende gehiago, betiko jendia dabil, Eta, bueno, berri horiek erraten zuten, aizten errantzi zuten berri horiek, ez? Leheno betzutenako oiturariken edo, hor daude, bertze batzuk, pues, bueno, beraien oitura, lehengo oiturara bueltatu dire. Ni, bueno, gu hemen segituko gu. Aitzun gehi, alde onarik harrapatu diozu, pandemia honeri? Alde onarik? Zein izango ditzateke zuretako alde onaratia begira? Hau izan da, harrapatu dioten alde ona edo ez hainen txarra be? Bueno, edo ez duz horrelako somatzen edo... Bai sumatu jut, baina gero kontrakoak ere sumatu jut, orduan hor nabil, Balantzen jarrita ez dela holko... Ez dakit, hola, ez zuten garbi. Zeren gogorra izan du da denandoko. Laguntzarikan izan duzu? Gobernotikan edo diru laguntzarikan? Hasieran atera zituzten kreditoziko edo deitzen zaizkionak, ez? Gobernuak ematen zitunak, eta, bueno, egia da, gukuka bezala adibidez eskatu ginuen, eta eskatu ginuenatiken eman ziguten erdia. Beharrezkoak izan ziren, aurrera egiteko noski, zeren eske bezala ez diozu bueltarik ematen. Fakturak hortzeuden, idoiaketanik naiz eta guk ez dirurik kobratu, baina fakturak pagatu behar dire, ekartzen duzu merkantzia. Eta, bueno, gu bazala unitze, klaro, gehienak. Orduan laguntza unitzik ez traba gehiago izan dire, bai, polita gelditzen da, diru laguntzak daude, ematen ditugu, laguntzen dugu. Baina gero... Komertze txikia lagunduz, baina gero egitan, letra txikia polita eta hainen erraixen, letra txikia, azkenin, hori, gero eta behar gehiago unena eta argi dago hor dagola, ez? Bueno, zerbait izan du da, baina agiz gutxi, klaro. Natalia, zerbait ere hola ipagarri, eskertzeko do jendien nola hurbildu den edo nola portatu den edo... Bai, eta batez ere jendik izan duen pazientzia, laguntasuna, ez? Aiztin galdetzen zinurari positiboa, polita izan du da ere, jendikin izan dugun harreman hori. Harreman estu hori zeren, harreman estu hortan situazio komplikatua zagon, ez? Eta, bueno, ikusi dugu ere guk eman dugun zerbitzuarekin eta egin dugun modun eginta segurtasun bat ematen aritu garela ere, ez? Zeren guretzat, lehenbiziko gauza izan du da, ez da izan du, benga, saldu, izan du da, gauzak ongi egin, karo, hemen kriston beldurra zagon, kaso larriak izan dire, ematen du hemen ez dagoela, hemen dago, Bai, gaizki pasatu duenak, arras gaizki pasatu duela. Claro, eta... Eta badaudela bidean geratuak, eta... Claro, orduan, ez dela tonteri bat izan, eta gu beldurra sentitu dugu. Nik erraten duen, hasieran ere, supermerkatu guzikirek denak itxingel ditu gineliken, jatekoa saltzen zutenak, ole, ole. Beldur horrekin lanin egotea, zuri deus ez faltatzeko, lehenbiziko behar duzun hori ez faltatzeko, ole, zeren itxeku kakinak den, baina hor lanin zaudenak igual gehiago, Bai, seguro dut. Desinformazio ere bat zegoen, dena nazketa batzen. Zaila izan du da, orain maten du urruti dagoela ora, baina hor bertan izan du da. Bai, urte bat erdiko kontua da. Bai, eta nik uste dut, pena ematen ditena da, ikasten dugun hori erraix atzentzen dugula. Ustez berriz ere lehengo egoerara pasako da? Bai, lehengo nola ginen eta horretara pasako gara, aztuko zaigu, zein gaizki pasatu dugun? Agitz berekoiak gara, niri iruditzen zait, Eta pena da, nik uste ikasi dugun hori elkar laguntzia eta hori ezin dugula atzendu. Horrekin aintzina joan behar dugu, zen azken
denak behar dugu bertzetaz. Erakin dute azten den hori berriz ere errepikatzen omen dena, ez? Ja, ja. Orduan, ea ez egun azten, ez da? Hori da, Eta bai. aurrera segitzen dugun. Hori da. Natalia, eskerrik asko haunitz, gurekin 5-10 minutu edo egon duzarelako, eta zure bizipena edo kontatu dituzelako. Eskerrik asko haunitz. Esker mila zueri, aukera emategatik, eta baiara guziri baloratu behar dugu bertan dugun hau, eta gure eskutan dagoela dugun guzia, dena. Polita, txarra, dena. Gure eskutan dago eta guk eman behar dugu buelta. Zaindu eta animo, Natalia, bai? Esker mila. Eta gu segidezagun Donezte be ezagutzen. Guazan? Pablo Irastorza, Arkupeak elkarteko, jubilatuen elkarteko idazkaria, ez da? Eskerrik asko nitz, gurekin egoiteagatik eta tartetxo bat hartzeagatik. Zueri etortzeagatik. Bueno, konta iguzu pixko bat, Arkupeak jubilatuen elkarte honek, edo noiz hasi zuen bere ibilaldia, edo? Bueno, badamazki urte batzuk dantzan, badamazkigu. 1986an sortu zen, orduan sinatu ziren lehenengo paperak. Eta orduz geoztikan, gelditu gabe urtez hemen gabiltz inguruko herri eta inguruko jubilatu guztiakin aratonat alduguna eskaintzen. Zer eskaintzen du, ja 35 urte ingurun, ez, dagoela martxan, zer eskaintzen du elkarte honek? Eta nondako, neutran, ze jende klasetako jartzen du jubilatuendako da? Eta bertzen norbait ere sartzen alda elkarte honetan, edo nola funtzionatzen du? Normalki jubilatuantzat antolatua dago. Alegia Nafarri Iparraldeko jubilatuentzat, baita ere oan dela urte Franco sartu ziren Irun eta Hondarribiko kideak ere, bazkideak baditugu. Eta batez ere, nortasunari eta aberastasunari eta txirotasunari behitu gabe, jubilatu guztiak badaukate Nafarroko kutsua daukatenak, adibidez, ni adibidez Gipuzkoarra naiz, baina nire emaztean Nafarra denez, ni badut izan duen aukera eta, probestu nuen eta, Zuk ateratzen duzu bialdetikan gauzona, ez da? Alba da bai, baina, kasik erran daiteke hemen nire bizitzak zati gehiago ditula Gipuzkoan baino, behin jubilatu ondoren batez ere. Orduan, jubilatu guztiantzat, nahi duen guztiantzat, ez zaio bertze eseri behiratzen. Beste baldintzarik ez dago. Beste baldintzarik ez dago. Ze zerbitzu do, zer eskaintzen du jubilatu elkarte honek? Bueno, bere jubilatu elkarte honen, oinarri nagusiena da hemengo jubilatueri biziarazi. Bizi ematea. Bizi ematea. Eta bizi ematea horrek ditu hainbeste iskin, hainbeste zati eta hainbeste gauza normalki ez? Zeren, normalki jubilatua oain arte behintzat, jubilatzen zen pertsona bat, bere lantegian hainbertze urte pila pasatu eta ondoren eta deskantsu bat zen. Eta itxin geratzen zen, Eta itxin geratzen zen, eta agian... Hor bukatua zen, ia... Hoi da, eta orduan kontzepturi ni uste dut zorionez aldatu dela, eta behira, Iñaki Gabilondo handiak
esaten duena eta adibide bat jartzeagatik mundu guztiak izautzen dugu Iñaki Gabilondo zeinan, eta harreri irakurri berra diot, elkarrizketa baten diote, eta errandu, bera mundu hontatik alde nahi dula, baino mugimenduan. Eta orduan, hemen saiatzen gera, eta arrazoi handia du nire ustez, saiatzen gera, jubilatu ematen, bai gorputzeko eta bai buruko mugimenta, ekitaldi desberdinak. Ekitaldi desberdin pila batekin dute aukera bizitzen jarraitzeko. Ongi pasatzeko, elkartzeko, hori da. erlazioneak izateko bat bertzikin, hitzeiteko, ez etxean geratzeko, ez da? Hori da. Globalki, pertsonak jarraitzeko bizitzen. Zeren, hori da niretzako funtsezkoena behin adin batean ailetuta. Ez gelditzea itxin, baizik eta bizitzea, ezagutzea, lekua zen, eta zuek ere bidai egiten jozu, ez da? Bai, eta hortik... Edo egiten zenituzten, orain nola zabiltzate? Egiten genitun, begira, adibide bat jartzeagatik urtero, hilabetero, urtero eta urteetan zehar, eta hilabetero antolatzen dire gutxinez hilabetean behin. Bidaia bat? Bidaia bat edo izaten dire, edo kanpora joan eta egonaldiak adibidez Benidorren edo Portugalen edo Galizian edo Gaztelan, ez? Gero egun bateko txangoak, eskursioak, joatzen da normalki ohitura bat hartua dago joatzea urtean behin Aralarrera, Arantzazura, Lezoko Santakutzegunean, eta gero Naparko Ribera eta bar. Eta gero izaten dire baita ere beste 2-3 eguneko irteera batzuk, egin daitezkena Kantabriara edo Aragoira, eta hori adibidez jartzeagatik, nola pandemia 2020an hasieran hasi zen, martxoan gutxi gora bera, 2019an antolatuak ziren 20 ekitaldi. 20 irteera eta 20 festa. Gero hor sartzen da baita ere urtero egiten dena bazkidearen eguna, hor elkartzen gera adibidez azkeneko aldiz 2019an dantxarenean elkartu ginen 366 lagun. Elkartu nahi zenbat bazkide ditu? Hori da bertzia. 2019an zeuden kontabilizatuak 2.900 eta 85. Ia 3.000. Ia 3.000. Badaude bazkideak, Bai. Seinale on bat iruditzen zaigu dela hori, jendeak estimatzen duen seinalea, ez da? Orduan, zarbait egiten dugun seinalean. Zein da pandemiaren ondorioz eraginik handiena somatu duzuena? Bueno, hasitzeko kuriosoa da, kuriosidade bada, baina 98 bat lagun gutxiago gera orain dela urte tarde baino. Eta horrek bi irakurketa ditu, ez da? Lehenengo aldia da, urtea batetik bertzera, bazkideak jaisten direla. Zein da arrazoia? Bueno, lehen errandugun bezala, hemen hainbeste bidaita, hainbeste ekintza egiten direnez, eta pandemiangatik nola ezin izan diren egin. Orduan, jendeak ez du bazkide egiteko beharra hori sumatu, eta orduan hori pixka bat moteldu egin da. Eta gero, adineko jendeak erenez, heriotzak etortzen direla, hor ere jendea pixka bat bakandu da, urritu da. Orduan, 80 piko gutxiko, espero dezagun eta desiatzen gaude, pixka bat egoera normalizatzen den einean berriz ere gora jongo horela. Hori txertaketakin eta sumatu duzu pixko aldatu dela, jendia beldurra gutxiko dauka, zer sumatu duzu? Hori da, pandemiaren azken aldean, pandemiaren hasieran eta geunden denak preso, eta mugitzeko gutxikin, eta gaina ezin txan Eta beldurrekin, eta mila gauz. Orduan, orain ze sumatzen da, adibidez, bazoazela kalean eta eozein jubilatu, eozein kide, eozein bazkide, galdetzen zaitula,
Aitu, noiz entoratu behar duzute, ez dakit, urrengo bidaia, ja espertuko da, eta nahi dugu ateri, eta bar. Nik uste duzu jende orduan gogukin bidaiatzeko, hainbat ekitaldi egiteko, eta ez da? Hori da, beste aldetik, somatzen da baita ere, oraindik halako errezelo bat, eta normala dena, oraindik ez dire gauzak normalizatu, esaten zela ez. Egiten duzuen bertze ekitaldi bat da, mendira irteraldiak edo ez da? Bai, hori nola dago? Hori ere, hilabetero antolatzen dugu, antolatzen genuen, hau dena pandemia arte, pandemia martxo arte, giazko martxo arte. Antolatzen genuen hilabetero irteera bat, zela. Beti, hilabetearen 3. asteartean, ateratzen ginen, hango edo domingo mendira. Ja, aldez aurretik paratzen genuen, alako ordutan, alako lekutan, eta gero jendiak apuntatu behartzun, onarra deituta, elkarteara deituta, apuntatu behartzun, bere izena ama behartzun, batez ere gero, importanti nahitzen genuelako, denen artea bazkaldu. Bai, ez zen bakarra mendira ibilaldia edo irteraldia, bezik eta gero bazkare on bat iten zenuten, musika ginta dena. Hori da, musika ginta, gendun soñoio txalde bat, badugu, Tomas Zerbitzi lehitzarra, agur bat, Tomas. Eta... Probesteko du agur bat, biratzeko. Ikusten magatxuzo, txalo zuretzat. Berriz ere esperon daudela, ea noiz posible ote den egiteko, eta Tomas martxan batzeko bere kordionak egin. Prestatzeko soño, mateko lio pixkateo behar duna. Eta bazen jendia erratzen zuna, ez, ura ez zela mendirtzera atortzen, ura atortzen zela bazkaltzera. Eta, de paso, mendira ateratzen zela. Eta hola, orduan, pandemia ezkero, karo, iazen genitxun bi irtenaldi, urtarrilan eta otsailan, eta martxoan ja ezin genuen zer egin. Orduan, pixka bat askatu zelikan udaldera, ja hasi ginen berriz, hola pixka bat jendik gutxi okintabar, eta... Talde murriztutan, eta? Talde murriztutan, eta 5 eta 6 taldetan eta bar, eta gero elkartzen ginelik, gure musukoakin, eta bar. Bai, segurtasun neurri guztien mantentuz. Hori da. Baina ja zizatela pixkanaka egiten horrelako irteraldiak, ezta? Eta, bueno, berriz ere ongigoaz, eta azkeneko irtera indugula, joan den maiatzen indugula hauzara, ja elkartu gara 43. Eta begira, zina pixkana berriz, ezta? Horrek, bueno, ja itxura polita du. Ja ilusio pixko batekin ja ikusten dela, ez? Etorkizuna edo, bueno, venga. Hori da. Eta beste gauza ekarri diguna da, pandemiak ekarri diguna da, adibidez, beti, oan dela urte bat erdi arte, 2019 arte, igual gure aratonazako elkartzearen SOS mugimenduak ziren ia 600.000 eurokoak urtean. Orduan, iaz 2008an hori jetxi da ia 400.000-ara. Horrek ikusten da, ze eragina izan duen pandemia malapartatu honek. Eta gobernu aldetik izan duzu elkarte moduan laguntzarik? Bai, zorionez Nafarroko gobernuk eta gero La Caixa eta Caja Navarra Fundazioak eta urtero eman digu bere laguntza. Zeren, hori bai, eskatzen dituzte baldintza unitz, eta baino horiek betetzen ditugunez, gero, hortikan datuzte jendeari guk bazkieri ematen dizkiogun laguntzak. Zerbitzuak eta orain aipatuko ditut ze zerbitzu ditugun, eta hortik anatozten laguntza horiek, orduan nahitan ezkoa da zen, hemen ez du inorrek SOS bat bere esakelera sartzen. Ez du soldatarik inor, hemen dena da borondatzan egindako lan bat. Orain aipatzen duzula zerbitzuk eta ze zerbitzu eskaintzen ditugu? Arkupeak elkarteak. Bueno, nik uste dut pila bat. Adibidez, oraintxe bertan, orain orduotan, agian daude beran,
frantsesezko klaseak ematen, Andereño batekin, eta agian izango dire dozena pertsona daudenak. Hortik aparte, ematen dugu jogako ikastaroak, soinketak edozein pilotalekun edo polikilotlegin, Elizondon, Donesteben eta barrez, edozein herritan, estiramentu klaseak izaten dira, gero badugu zerbizio bat, podologia zerbizio bat bazkidentzat, astero etortzen da profesional bat, eta deitzen duzu telefono, sartzen duzu ordua, eta hemen dago alako ordutik alako ordutara, baditugu masaje ematen ditugu, piszinetako akuain eta ematen dugu, kasualidadez orain akuain ematen zen hemen Elgorriagako zeran, bai, eta Elgorriagan, eta oain itxila denez, ezin da. Claro, horiek ere pandemia dela eta taldeak seikuak bakarra behar dutela, eta bar, horiek ezin duzu apuntatzen den jende guziakin egin. Batzutan murriztu behar duzu, edo banatu behar duzu 3 egunetan, eta bar. Eta gero, zerak izaten ditugu, txarlak adibidez, zera batekin, profesional batekin kontatuan paratzen gara, eta etortzen da psikologo bat, etortzen da sexuari buruzko beste ikastaro bat, orain dela gutxi izan du da, hemen bertan izan du da elikadurari buruzko bat. Gauz desberdin pila bat, ez? Gauz desberdin pila bat. Eta gaina desiatzen gaude, edozein herritan, elkartzen baldin badie, adibidez, egin nola esan, 5-6 lagun teskatzen dute dezeozen? 5-6 lagun elkartzen baldin badire, han bertan egiteko edozein kurso. Prest gaude. Kurso zerena eskatzen duten, hori antolatzeko eta zerbitzuri emateko ez? Hori da. Orduan, desiatzen gaude, aldugun guztia egiteko. Claro, nahi dugu guztiare ezin da, zer afera asko kostatzen dire bere sosak, orduan, sosak ere dauzkago mugatuak, ezin dugu nahi duguna, nahi genuke bino ezin dugu nahi duguna. Ezinezkoa dela, ez da? Ezinezkoa da. Kurso guzti horiek gorputza lantzeko edo, eta burua lantzeko ere badituzu bertze kursoak, ez da? Bai, lehen aipatu dudan bezala, burua lantzeko daude memoria lantzeko tailerrak, horik ere, klaro, gure adinin eta gehiago, arrazongi nik ere behar dut. Guk ere behar izaten dugu ez uste, eh? Denak. Eta gero, informatika klaseak bai, lehen ez du galerran, telefonoak nola funtzionatzen duen, telefono mugikorrak nola funtzionatzen duten, hori ere modan eta aurrea eta beharrezkoa da. Eta pintura klaseak, hori importantea, gainera Itziar Mikel Perizena, beratarra edo sumildarra esan lehike bitatikan, berak ematen ditu eta jendiare haitz konten etortzen da, bai, egia da, aurrea eta arrakasta gehiago dute. Eskerrik asko nit. Ez dut zurrik erran, dena horrela da, eskerrak zuri. Eskerrik asko, nik egi erranen dizut, eurek ongi pasatzen dut, minio, ni aitzez obigio pasatzen ditut, eure minio, ni aurra bezala pasatzen dut, ikarare ongi. Claro, gu ere aurra bezala bihurtu bai gera, naiz eta ez uste edo ez nahi, hori izanen da dena, mila esker zuri. Eskertzen da. Orduan, pandemian eragina pixkot ikusi dugu, ez nola murriztu diren kopuruak eta barkatu, bai? Ez, eta akautzeko pandemiare buruz, 2019an jende mugimentua izan zen, bai bidaitan eta bai menditan, ia 3.000 eta piko lagunekoa, ia 3.700 personakoa. Eta hori, 2020an pasatu da 700 da piko izatera.
denak ekarri du, murrizketa, denak. Zer eman ezun, bertze gauza bat, orain pixkot aurrera begira, nola ikusten duzu Arkupeko elkarte hau, eta ze berrie dituzue? Bueno, elkartea gutxi gora bera lehengo lepotik burua, ez da, lehengo helmugak ditugu eta lehengo ilusioak. Lehenengoa zein da, oan dela urte pare bat, urte pare bat genuna eta egin genuna edo itxiko dezioa genuna, ura lortu. Horrek seinale honen hori izan litzake, txertuak funtzionatzen dula eta berriro martxan gaudela. Gero, urtero saiatzen gera eta alba da bidai berriak sortzen. Begira adibidez, iazko izan duzen pena izugarria, iazko ekaineko segon prestatua Noruegara kruzero bat. Eta ja, fiordotara. Eta geratu zen? Eta geratu zen, bertan bera, zeren gainera, geratu zen zeron. Eta hor izan dugu ditun gainera gure kezkak jendiak bazuen diru bat paratua, eta gero diru hori errekuperatzeko nahiko komeri, denak dugu bezala bidai hegazkin konpainiak eta kruzerotakoak eta horiekin izan du dire egundoko kakanasteak. Lortu bolimuzu ja dena berri hortan... Dena edo ja dena lortua da. Orduan, hortikan ez dugu keja soberarik. Baina hori izan duzen pena bat izugarria, zeren izan duzen jende andana, mordoa, elkartekide, sozio intzena, kruzerua hori egin berzalako. Orduan, urrengo helmuga zein izango da, urrengo desioa, agian, bertze kruzero bat asmatu, jende horreri, pixka bat lehengo... Samin guztu hori pixka bat... Bazterran uzteko eta berriz ere... Hori, eta gero jarraitu gure ikastorekin, gure txarrolekin, eta oain arte bezalako, jendeak behar duna eskaini, eta eta baldin bada jendea ideia berriakin datorrena, eta afera berriakin datorrena, gu erekita gaude laguntzeko. Zuek nahi duzuna da zerbitzu hon bat eman, eta jendia jubilatuak eta konten egotea. Konten egotea, eta bazpare konten egotea hori. Eta batez ere markatu, gorputza eta burua martxan edukiaz. Hori baitza zartzaro sano bateko lehenengo oinarria. Ala pentsatzen dugu. Eta ezabiltza bat ere. Ala pentsatzen dugu. Pablo, plazer bat zurekin hitz egite izana. Munduko zortiko berena, ea berriz ere ekitaldiak eta martxan jartzen diren, pixkanaka, jendia animatzen den, horrelako bidaiak, horrelako kursoak eta egitera, eta horrelako zerbitzu ona emateatik, zorionak. Mil esker eta zuek ikusi ezazuela. Eta badakizute, hala espero dugu. Zuek ere jubilatzen zatzelikan, ea honek hemen jarraitzen duen zuentzat eskua botatzeko. Ea egia den eta hori ere disfrutatzen dugun, bai? Eskerrik asko etortzeatik. Bai, zuri Pablo, ongi zen. Hala. Eskerrik asko. Orain segi dezagun gure Doneztebeko herriz herri post-Covid saionekin. Lagunak eta gaurko herriz herri post-Covid Donezteban bukatzen dugu. Zer eran, bidean geratu direnei, gaizki pasatzen ari direnei eta besarkada handi bat nola ez, eta gainontzeko guziei animo ongizan zaindu,
Eta berriz ere hemen egon gara beste herri saio berri batekin, beste herri bat ezagutzeko nahiakin, bitartean izanuntza eta bizi. Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.